Zumeta, eskerrik asko zure estudioaren ateak zabaltzeagatik. Usulego txiki erdi auzunean gaude, toki ederrean. Eta gauden solairoen azpian, zure lantokia duzu, ez? Bai. Baita aitaren ere, eta gero hemen daukazuelako erakustoki moduko bat hemen dauzkagu, kuadro sorta eder bat daukagu. Denbora zehaz baterako da, erakusketa aldatuz joaten den erakusketat? Bai, saiatzen gara urtetik urtera aldatzen. Ez hauek dia, aurten oraindik ez dugu aldaketarik egin, zegoen erakusketa, hainbat erakusketa egon dia urtean zehar, eta behar genuen obra eduki. Baina normalki urtetik urtera aldatzen da. Esango dugu urteko aitaren uzta berriarekin osatzen dugu erakusketa bat. Batzutan irekia da, zabaltzen da eta ordutegi badago, eta batzutan bisita gidatuen bitartez alda ikusi. Orain bere azken obarrako edo azken aurrekoak direla esan daiteke? Bai, ja badabil beste serie batean esango dugu. Ondo, bisitariarentzat, gu bezalako txapeko lantaldearentzat, hau toki eder bada. Zuretzako eguneroko lantoki bihurtu baina kontziente zara toki eder batean zaudetela? Bai, oso kontzientea lutxo bat dala hemen egotea, ez? Azkenean, herritik oso gertu gaude, hiritik oso gertu gaude, baina badirudi gaudela, mendipunta daten edo, ez? Bai. Berez landalurra da, eta oso guztu da gaude hemen. Bada, nik uste kontatzen berezi duen historia bat, ez? Estudio honen inguruan, duela urte asko, zure aitak hartu zuena, gero zirkunstantziengatik alde bateak geratu zena, eta bueltan edo ibilian, berriro ona etorri zaite, konta guzu pixka bat historia hori. Aitak Usurilko murala intzunean, 70ko hamarkadan, aurre ikustezun bere lan hortik zijoala, zeramika muralek egiten, emango zuela bizitzan zati bat, eta behartzun lantoki bat edo espazio bat, infrastruktura bat hori aurrera eramateko. Eta topatu zuen hau, enkargu batzun hortartean, ez dakit, Arrasateko egoitza baten fatxada bat egitekoa, eta hori aurre ikusita, erabakizun erostea terreno hau, desmontea egin zuen, zimentazio perimetrala egin zuen, hemen daude bi kontentzio, pareta edo, eta hori martxan jarri zuen, baina gero bertan bera geratu zen proiektu hori. Azkenean, itzin zuen tipoarekin, bota zuten enpresatik edo arazo bat egon zen, eta bakizu garai hartan ez duten ezer sinatu, ezer... Olakoak egiten ziren, ez? Egiten dira bendik ere. Eta, orduan ikusi zen pixkat gaindituta gastu hauekin eta kontu honekin, eta 80ko hamarkadako krisialdian ere, ez dintzen zuen aurre egin, saldu zuen, erosi zuen lagun batek, arek nahi zuen musika estudio bat, oso proiektu polita zen, ondoko terreno zati hori anfiteatro natural modukoa da, plataforma bat atera nahi zuen, areke baimena lortu zuen, baina geroko gara juntzan, maite mindu zen, arruinatu zen, ez dakigu oso ondo ze pasa zen, baina urten bueltan ez zuen ereki, eta urten bueltan eman zigun aukera berriro erosteko. Aita izkeni zioten, ez ezkoa santzun, ni jakinun beste bide batetik, zuk erostez bazu, nik erosikoet. Orduan erdi baina ingo dugu. Eta la erosi genuen. Eta egia esan, aprobetxatu dugu ze ona. Ez dugu ezer gehiago erantzi, zimentazio bera da. Suerte hauki dugu, aitak landatutako zuaitzak diala, eta berez espazio eginda zegoela. Hori da ederrena, ez? Zure aitak landatutako zuaitzak hemen daude, zuei hemen itzala ematen, ez? Bai, ametxe bat betetzea izan da, Nolabait, borobiltzen da alako egitasmo bat, garai batean beste arrazoi batzuengatik, baina gero berriro zirkulua iztea modukoa izan da, edo? Bai, zentzu askotan gaina, ez? Azkenean, aita Nafarroan bizi izan, eta honek nolabait bideratu edo bultzatu honea etortzea, herrira etortzea berriro, ez? Hor gauza asko lotzen dira. Ondo, artearen arnasgunetako bat da, ez, estudio hau.
Eta duela gutxi, ni neu adibidez hemen parte hartu nuen, zuek emandako tailer batean, eta esan didazu gainera lehenengo aldiz serigrafia tailer bat eman zenuela. Bai, bueno, serigrafiako tailerrak eman izan ditute, gehiagotan San Telmo Museoan eta FIC-en, Feria Internacional de Grabado, Bilbon ospatzen den azoka horretan, baina hemen lehenengo aldea izan da. Udaletxeko proposamen, udaletxetik etorritako proposamen batez izan da, eta, oin kontan egin dugu, eta uste dut guztua egon ginala. Bai, eta zer mozko esperientzia zuretzat zure etxean edo zure estudioan, batez ere aurrak, gurasoak, ekarri, lanean horretan ikustea, zer mozkoa da esperientzia? Bueno, ondo. Ohituta nago maila batean ze bisita gidatuak egiten ditugu. Eta askotan umeek ere badatoz, eta, azkenean partekatzezu zure espazio zati bat. Baina beti da berazgarria, eta, ondo. Duela urte batzuk, mengo Usurbilgo hauan indako elkarrizketa batean, eta okerrez banago kilometroak lotutako serigrafia seri baten arira, aipatzen zen nola zirudien, behar badagoa zorionez, bai artea ez zala kontzeptuain elitista, ez? Badirudi, jendeak gero ez da ohiko agotzat hartzezula artearen mundua. Bueno, nik sensazioa dakat gure prezioak hor gehatu diala aspalditik, geldik, ez? Osa, artea ez dela gehiagio edo euki dugu krisialdi hori, egia esan artean beti gaudeneko krisian, baina, eta aldiz bizitza erabat garestitu da. Orduan, parekatzen da, ez? Azkenean ez dakit serigrafia batek, arte lan txukun batek, ez dakit, 150 eurotik gora dituzu, eta bota batzuk edo alkandora bat, ez dakit. Azkenean lehentasun kontu bada, ez? Gila da, artean lan guztik ez dute prezio hori, baina, ez dala, ja lehentasun kontua da, gurean. Gure mailan eta gure inguruan oso ondo bizi gala. Hori onartu behar da. Bai. Eta ikuspegi merkantila edo dirutarteko aparte utzita, zuk ikuspegi hori ikusten duzu, ikuspegi edo argumentazio hori barrenatzen, ikusten duzu badaola alako gerturatze bat artera edo ez? Ez, nik uste ez. Oso urruti gaudela, batez ere, esateako, ez, bisita egituetan, gurasoak etortzen dira, umeekin askotan, baina ez dira gazteak. Osa, gazteak zegin nun dauden, ez dakit egiten duten, eta ez dakit interesa duten artean, oso gutxi. Erakusketa bat egiten dezuta, batez bestekoa tarteko belaunaldi hori, ez? Batez bestekoa da, ez dakit, 40 igora. Hor, eten bat bada, ez? Deigarri egiten zaizu hori. Bai, deigarri egiten zait. Eta bestetik egia da askotan, nahiko, ez dakit, iruditzen zaizu, ez zaiola inori interesatzen artea, batzutan kasu sensazio hori. Da hemen gaude, egin eta egin, baina ez dakit. Zu espezializatu zera serigrafian, ez? Bai. Arte jarduera bat dela ere, era berean, ez? Seriak egin, hemen tailerren ere numerazioen kontua eta esplikatzen zinien umeei. Bada nahiko artearen munduan lan oso konkretu eta berezia era berean, ez da? Bueno, ez dakit, igual, serigrafia igual gutxigo lotzen da artearekin, ez? Egia da, litografia eta grabatua eta aurreko gogoak diala, ez? Esparru horretan, ez? Baina, beti da nik egon da jendea lanean, ez? Egia da ez dela oso, ez dakit, bisiblea edo, gure lana artisau lana da, azkenean, teknikariak gea. Eta orduan, igual ez du olako, ez dakit, ez da inbeste ikusten. Baina, beti da nik gaude hemen. Baina balio bate badu ere, ez arte eta kulturaren aldetik, ez? Bueno, azkenean, bide bat bada, ez? Nolabait ere artea erakusteko, ez? Arte txukun bat erakusteko. Zabaltzeko, ez? Azkenean. Edapen hori emateko. Bide hori, aukera hori ematen du. Zuk berriki lan handi hartu duzu, gara eginen egitasmo ezberdinen artean, hainbat artisten serigrafia lanak egiten, ez?
Nola hartzen dituzu enkargu horiek, nola bideratzen dituzu? Zu zeuk egiten duzu ere hartu emana artistekin, nola izaten da? Bueno, kasu honetan, kanpaina hau izan dela baspoliaria horre egiteko, eta ez? Bai. Hainbat ekintza egin dituzte, eta hau da, horietako bat, ez? Kasu honetan, beraiek zuzendu zaizkit, pixkat informazio eske, eta ikusiz ez, aukera zeon, hortik bideratzeko egitasmo bat, eta lotu genuen, 8 artista, hainbat serigrafia, 8 edizio, kopuru desberdinak dira edizioko, eta niretzat zerrenda pasazioaten, artista ziren, batzukin lan egin dana haiekin, eta beste batzuk berriak izan dira, eta ni beti saiatzen naiz errazten lana, ez? Kasu honetan, beraiek dira bitartekariak, garakoak, baina azkenean harremana artista eta nire artean da. Orduan, eskatzen dut honea etortzeko, konpromiso bat hartzeko, elkarlan bat egongo dela, ez? Eta saiatzen naiz errazten, bide hori. Eta bai kanpaina edo bestelakoan ere, zer nolako harremana egon behar du, zure eta artistaren artean? Konexio bat egon behar du. Ez dakit zertan detzan hori, baina egon behar du. Eta atez ere nik definitu beharko banu harreman hori da errespeto harreman bada. Nire aldetik obrarekiko eta bere aldetik nire lanarekiko. Eta nik uste hori dela funtsa, ondo lan egiteko eta gustora. Bai, zezu hasiera batean, zure aitaren obraren inguruan egin zenuen lana, baina gero beste artista askorekin lan egin duzu, ez? Bai, aitak eman zian aukera hasieratik berarekin lan egiteko, eta horrek konfiantza bat emateizu, eta gero hasi nintzen ustet, Koldobikakin ustet hasi nintzara lanean, Juan Cruz Unzurunzagaren bitartez, galerista Ekain Galeriako zuzendaria zana. Arek eman zian pixkate pista edo, beti elkarrekin geundenean Koldobikaten beti, esatzen benga, animatu, zuek lan ez dut elkarrekin, eta horrela seginean, eta gero, konfiantza hartzen zoaz. Eta, beste batzukin lan hastezea, lan egiten hastentzea, eta... Eta, bide luzea, ja. Gero egiten dugu, jarraituko dugu artisten inguruan. Baina egia da, musikari entzat edo idaztentzat, nik zure bitartez bintzat deskubritu dut, badola paper eta arte garratuen nazioarteko azoka Bilbon eta Azaroan, nazioarteko azoka da, eta Azaroan izango dana. Eta musikari eta idazleentzat Durango dan bezala, zuentzat hori da urteko hitzorduri garrantzitsuenetakoa kaso, ezta? Bai, nire kasuan, garrantzitsuenetako bat behintzat, nolabait horrek antolatzen dit urteko lana edo. Ni azten naiz, normalian, negun zati bat Argentinan pasatzen dut, baina bueltan janago pensatzen, ze aurkeztuko duten azoka hortan, ez? Obra asko dago egin lehendik, baina beti nahi izaten duzu gauza berri bat eramatea, edo formato berri bat, edo ezakit. Eta horrek laguntzen du. Eta garrantzitsua da, indartzen doa, ez da dituzte 8. urtea dela urtengoa, eta, indartzen joan da, eta espresio hartu du, Euskalduna jauregian da, antolakuntzaldetik oso ondo antolatuta dago, eta gero ez da jende gehiago dabil. Gero behar badagu hain, ni bezala arrotz xamarra irizte eguna mundu hori ikusten da, nazioartean indarra handia duen, indarra behintzat badabilela mugimendua, ez, horren inguruan. Bai, esate dizut, hor badago asmo bat, ez, pixkat bultzatzeko horri eta ez dakit erakusteko. Eta era berean beste profesional batzuk ezagutzeko, beste lan egiteko modu batzuk egiteko zuretzako baliagarria izan da? Bai, oso baliagarria. Azkenean, ni hemen nago, ez dakit, mendi tontortxo hontan, eta nago nire lanian, egun ere ez daiz ezertaz enteratzen, zeiten, nantziztan egiten, ez dakit. Da, hitzeki bate lan berdinean gauden jenden arteko harreman bat sortzeko eta, jakiteko ze pasatzen den beste mundutan. Ze gurean gaude eta ez dugu erreparatzen. Eta ipatu izan du eta gainera etxean bertan, ez? Bilbon bertan da nazioarteko azoka.
Eta eraberean nahiko ez ezaguna dela behar bada inguru hauetan, ez? Bai, beraiek antolakuntzaldetik ere kexu dira, Ze Bizkaian, nahiko ezaguna da, Bilbo hirian somatzen da, erakusketa da, azoka dagoenean, erakusleiotan eta hainbat artelan daude, kaletan ere, nolabait ere, presentzia ikusten da, baina Gipuzkoara ez da heltzen. Eta, erronka ere badute hor, ze pasatzen den hemen, 1 kilometrota gaude eta dirudi, zakit. Eta ari dira, pixkanaka, irratian ere hartzun gehiago du gero ez da, hori hartzun gehiago du, ari dira. Eta behar bada, akaso, kanpoko asko erakusketan parte hartzen duten kanpoko asko dago, eta bertako gutxi, akaso? Ez. Gehiengoa bertakoa da. Eta arreta bat egite badute zuekiko orduan, ez? Hemengo... Bai. Nik uste errestasunak ere ematen dizkigutela, Egia da, kosta zaio pixkat azokari maila bat izatea, eta nahiko irregularra izan zen hasiera, eta hasiera batean galeri potenteak etorri bazian ere gerora galtzen jundia, eta berriro eskuratzen ari da ritmo hori. Eta maila oso potentea da. Ondo. Zure lanbidea da, ez? Zure lanbide bakarra eta nagusia. Beste lanbide batzuekin alderatuta, soldata finko, lanpostu finkoa, eguneroko 8 orduko duenarentzat behar bada zuen lana da arrisku handiko lanbide bat, ez? Nola bizi dezuzuk hori? Ze behar bada, zuk aurten behar bada lan ikaragarri pila indezu, baina behar bada hemendik 6 hilabetetara agenda erabat utxik daukazu. Egokitu zara bizi modu horretara? Bai, erabat, ikasi egiten da, azkenean. Ezin dezu erotu, ezakit, egia da, esaten dezun bezala, batean lan asko dago, gero ez da bezer, ezin dezu erotu ez ekonomikoki eta ez emozionalki ere asko dagoenean, ezin dezu pensatu beti horrela izango dela, ez da ere gutxi dagoenean ere ezin dezu burua galdu. Horeka bat behar da, bakizu, gauzak diala. Baina zerbe ez bada da egonkorra? Egonkorra ez da. Ez da. Egonkorra bada, hola da egonkorra. Hori da egonkortasuna da hori, desoreka, ez? Baina tira, nik ikasi dut, maila batien ere disfrutatzen dut hortaz. Hemen nagoenean lan asko egiten dut, eta hemen ez nagoenean bidaiatu egiten dut. Nolabait ere konpensatzen dut. Bidaiatzeko baliatzen duzu denbora hori. Bai, saiatzen ez kanpora joaten eta... Eta gaina jota edo gaindituta zauden sensazio hori, hori beti. Bai. Beti iruditzen. Hori ere jakin behar da eramaten, ez? Bai. Gero nik bakarrik egiten dut lan, eta ez dakit, garan asunto honekin, egon da hor Nagore Leoz, eta Irene Alvarez, eta hemen jende uki etengurun laguntzen, baino asko kortatzen zait ere, ez dakit, delegatzea edo, ez? Karpetak egiteko oso ondo edo, ez dakit zer egiteko plegatzeko edo, mozteko edo, baina gero hor, iruditzen nik egon behar detela. Zure lana... Gaindituta nolabait beti nago, eta beti nago proiektu berrien ideakin, orduan iruditzen inoiz ez naiztela iritsiko, baina gero gauzak atatzen dira. Gero aurrera doa, ez beti. Bai, aipatu duzu leheno, interesan aldetik, baina kulturgile bezala nahi neu kontuatzen ez, abiz, Gantzarainen zurua liburu irakurri nuenen, nire ere baitarako nire burari esaten nion, zeinen gutxi dakigun arteaz, eta bereziki artista garaikiden inguruan, ez? Oso jende interesgarria dago, baina oso ikuste zinaldiara bezala, ez? Hori zuk nola bizi dezu, etxipenez edo nola bizi? Bai, nahiko etxipenez, bai. Bai, esaten duguna, ez? Kultura munduan ere mugitzen dienak ere, artean nolabait ere, ez dakit beste leku batean gaude. Ez dakit oso ondo nola azaldu, Ja, batzuk kulturan bertan aipatzeko sartuko ez balute bezala, edo? Bai kulturan, gero ondareakin deno gaude nahiko harro, ez daukagun ondarea, eta baino gaurko artistak dira biharko ondarea, eta hori batzutan ez da konstiente, hori babestu behar da. Azkenean,
Hori gure kulturaren zatia da. Eta ze gutxi erreperatzen diogun, ez? Baterez, askotan baterez. Eta kultura munduko jendea ere, batzutan ez da hartzen nolako gauzetaz. Nik liburu horri esker esango nuke, Zumetaren Gernika beste begi batzuekin ikusten dela. Etxean badukat Picassoren Gernika, baina baita ere etxeko salan daukat Zumetaren Gernika, ez? Eta Gantzarainen liburuari esker hori batetik ze gutxi dakidan artista garaikideen inguruan, baina ere beste ikuspegi bat eman zian, ez? Eta ikasteko ere asko daukagula iruditzen zait ere. Zuk pasarte hori zehazki irakurri duzu? Bai, berak esan zian, idatzi zula eta irakurri nuen. Bai, ez dakit, iruditzen zait. Nik ez dut liburu osoa ez dut irakurri, juneiz, interesatu zaizkidan lanak irakurtzen nola, tartean behin hartzen dut, ikusi dutelako ez dakit noren artelan bat, eta dakit hor dagoela, eta jakin Galtzarainek esaten duen. Baina egia da, ez dakit, nola baitere, agian, eten bada hola. Gizartea eta artearen hortan, eten bada. Osa, kosteten zaigu. Ez dakit hor zein den kontua. Batzutan dirudi astuna dela, ez? Erakusketa batea joten gara eta egia, batzutan ikasi behar duzu horren ingurun, irakurri behar duzu pilo bat pixkatu lertzeko. Eta hori ez digu gehi laguntzen. Egia da, Galtzarainek esango luke bezala nik ustet. Ez zaigula dena eman behar ere, eta hortan ere arrazoi du, ez? Baina batzutan gaude maila batean, sensazioa edo nolabait ere barneratu behar degula golpean barneratzen ez deguna. Eta hori den ikasi behar da. Ez dakit ez. Batzutan hori, igual zuk esaten dezuna, ez bain Gernika ikustezu eta beste begi batzukin ikustezu. Azkenean elementu horiek hor daude eta jakin behar da ikusten, ez? Baina batzutan igual egia da gehiagizkoa dela. Osa, hain intelektuala da batzutan artea, eten hori sortzen dela, eta, ez dakit horeka hori nunda honez. Bai. Zero bestalde, nire zuri galdetzeko garaian etortzaizki dizen handiak. Nestor Basterretxarekin zuk, harreman polita izatera iritsi zinen, lan egin zenuten elkarrekin. Aitortu didazu ere, berbada berandu xamar suerte hori dukitzen duela bera, hotzeko eta lan egiteko, ez? Bai, Nestorren kasuan nik disfrutatu non pilo bat. Egia da hori, esatzen nuna, ez. Oso berandu hasi ginen elkarrekin lan egiten, ez. Baina asko disfrutatu genuen, eta bere lana oso aproposa da, kolaxo horiek eta oso aproposak dira grafikarako. Eta, berak, ustete, eskertzezula ere lana, ez? Osa, ikustezula oso ondo joten zala, eta, ni oso implikatuta nahion bere lanakin, erakusketa bat plantatzen genuen, konstiente ginen ez genula denbora ukiko. Ikuste ginen, aldiro agurtu iten ginen. Jakin nahi igual ez ginela gehi ikusiko, ez? Oso harreman polita sortu genuen bai. Eta, artista bakoitza mundua da. Eta bere sortze prozesu hori gertutik ikustea oso interesgarria. Bai, nolaiteko, ezakit, suerte bat edo luxu bat izan da. Bai, dudia be. Film berezia daukazu ere Koldobika Jauregirekin adibidez? Bai, azkenean Koldobika oso atsegina laneako eta, ez da nola esan. Beti irikia da, oso irekia da, egite dituzten proposamenak ondo hartzen ditu beti, asko gustatzen bere lana, erronka bat izan zen niretzat hasieran urrearekin lan egitea, eta teknikoki ere asko ikasi dut. Eta, ez dakit, esango dizut igual ja damazki gula 15 urte elkarrekin lanean edo. Sortzen da azkenean, ez dakit, harreman berezigo bat edo. Ondo, artearen munduan bide berriak etengabe urratu behar dira. Ez dakit, zu orain buruan baukazu zerbait bereziki egin nahiko zenukena,
Edo hain lanpetuta zaude horretan bakarrik daukazula burua? Bueno, hain hau formatoa ondia. Formatoa ondia beti da, ez dakit, hor zerbait dakazuna burun. Grafika gintzan gaina, formatoa ondia, bueno, deitzen dana, metro bider 70 ja grafika ondi xamarra da. Hain nago egiten bai ja 2 metroko bat. Orduan, bueno, horrekin nabil. Ointxe burua nahi daukat. Erronka hori da, zure orain. Bai, baina, bueno, erronka moldatu behar da tailer guztia, ez dakit bilatu behar ditut. Egiteko eraberriak. Eta bitartean, Bilboko nazioarteko azoka hori, eta sor daitezken egitasmo berriak, ez? Bai. Baina, bai, formata hondiko hori ere ja bideratuta dakat pixkat figerako. Fera azoka, nazioarteko azokara, Bilboko azokarako. Zer daukate atal bat big paper denitzen diotena. Eta horra saltzen dira formata hondikoak. Eta, pixkat nahi detor sartu eta proposamen bada. Bikain. Beraz, Gipuzkoarrak udazkenean Bilboko Euskaldunan baukagu aitzaki bat azokara joan eta ezagutu beste arteari eta kulturari lotutako beste egitasmo indartsu bat. Bai, nik animatuko nuen jendea, merezi du, aitzaki polita da Bilbora juteko ere. Eta bertan zure artelan handi hori ikusteko aukera izango dugu? Baita. Oso ondo usua, eskerrik asko zure arretagatik, zure estudioa irekitzagatik eta jarrai ezazu artearen munduan lan ederra egit. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.